gerra ondoren, Elbira Zipitea itzuli zanean Frantziatik, Frantziara iesein zuten zenbait pertsonak, eta oin artean berak ere, eta itzuli zanean jarri zuen martxan lehendabiziko ikastola klandestinoan. Andaino Zipitria hori ba, beha izan zen lehenengo gauzak egiten. Magisteritza balin ba genuen, berak berala zeirik itzen zizkigun ateak, eh? Berak hori nahi zuen, magisteritzako jendea izan. Andereinak sortzeko eta ikastolak nolabait zabaltzeko. Arekin zituen lanak euskararen alde, gaurko andereinu eta ikastolasko horti sortu ziren. Eh? Eta baina orduen, euskaraz etxe barruen bakarrik, eh? Kanpuen erderaz enbi izan, orduen. Franko gara jazan, eta galazin itxezuen zatzian, euskaraz mintzatzia eta horlakoat. Ikastolak klandestinoa zian, klaro. Ni aurrakin joten itzan aurrak eramatea, gure aurrak ikastolara, Elbiran gana. Bi ordu ezberdinetan goizian, eta jende zauna, eta hoi, no zuaz, hoi de donde vienes, no, de klasi, a ke kolegioar? Eta nik esaten hori, no, esango dieto nik ikastola lehenengo gozazin dala esan, eta bigarren ez dakite zer dan. Azkenian asmatu, no, no, ezkenan klases partikulares, ah, bueno, muy bien. Guk, auzo mailan, ba, ez genuen esaten noa juten ginen ikastolara. Nola bai base honor, disiplina bat ezaintzen, aire estatu zertxanua, ez? Ba, gehiago asaltzen, ba, senyorita kompainia bat bezala balitz edo, zetikan asko eramante gintun, zehara, matxora eta gaztelura juten ginen, jolaztea eta, ba, landariak aztertzea eta holako gauza asko egiten genitun, ez? Euki hasieran, eh? Eukitzen genitun hamar ikasle. Eta hola, zan como klase partikular, poliziak eta ezartzeko. Hamarrekoak egiten zian, hamar arte klase partikular bezala jutzen zalako. Nola, legez kanpo genden, ba orduan horrei eusten genian, ez? Hasi nintzen, usten dut, zazpikin. Guk eskola egiten genuen denok batera, etxe txiki batean, hemen alde zarrean. Hola, okela batean, lurren eserita, danak. Eta, bueno, adin ezberdinetakoak. Lurrian eserita indioa bezala. Dana lurrean, edo ez egon, ez genuen baliabiderik bat ere. Lurrean, mai bat, gora itotzen zana, eta gero, lanen azten zianean idazten da horrela, jetxi eta han idazten zuten. Bestela, dana lurrian. Eta bueno, hemen dugu Martin Txilibitu. Haur oso ezaguna zan, hemen umearen laguna. Bueno, gero hau oso ezaguna da, Xabiertxo. Leku bat antiguan bilatu, eta geure itxia. Zeme asko genitu. Humei jaigitzen ziren, ozera, hoi zeko ala jeste ziren ziren, jartzen nun pun, eta gure izan zen gure ikastolak gure itxian. Bai. Ia ikastolako girua, ia leku bat zutan ia zitia zenen. Baina, karo, bildurre zeon. Eba izan izan zela gorra. Politika alde tio, oan dio zea ba ezeon, eta nizkutuka, dirui bat ez genuen, bat ez, konberitan, bueno. Hain menik ez egot. Osea, que orduan, eskolatan, ba, holako gauza, claro, garaiaitan, ikastola bat sortzea, ba, gobernantzako eta zen, separatismoa zala, eta aldatatik politika mailan hartzen zuten gauza. Eta, claro, gu denak zen, euskeda, gu zen gure hezkuntza eta gure kultura, ez? Ba, lehenengo izan zen, hor, hemen horatzen da hon, tailar bat ustu zen da hango lokaletan. Eta gero ja, hasi ginenean martxan,
ba, claro, beti berzina baino umea gehiagoekin guk, toki gutxiekin. Eta, claro, gutxien espero zen duena, ikuskaltza bi atortzen zitzaizun. Eta irakasleak eta han ibiltzezi altzuten bezala, umeak hartu eta igual eskaila azpian gordetzen. Ni ba, beti inspektorian bilurretan, eh? Ikastolan, klandestinidean 11 urte pasan ditun, eh? 58tik 69 arte. Eta azkenengo urte horietakoa izan zen, ba, iaia unero polizia etortzen zitzaien ate joka. Bordun ibili behar izaten gendun, isilik, iskutun, ateik iriki ez, gero etxeakoan umia banaka bialdu, tartetxoakin, gurasoai behian ez etxoikeko esan, hor goien moraila esan, morailan etxoikeko, bueno, ba, gaizki, gaizki eta gaizki, umia gordere behin baino gehiotan inbehar zandu ginen. Zorrera hartan, gurasoak parte ondia hartu gendun, ondia hartu gendun. Nibela askotan zaten ikusten gendun lako beharra, pintatu behar zan, ba, pintatzea jote zin, jaztak izan bazan, ba, egitea jote zin. Eta hola pixka eta hasi ginen. Hasi ginen, Herreran, zeoten, bigela zituna, eta Andere inoak, orduan, titulek gabe, eta hola kontuak ego, izan ziren titulok eta gauza? Orduan, alde batetik ilusioa, bezaldetik, nono lehingo detau, bildurra, bezaldetik, zakit, amets bat, ez? Dena kontrajarriak nituen sentimentu guztiak. Nik uste militante bihurtu ginela, euskararenak, euskal kulturarenak, eta anak, eta, bueno, iruitze zitzaion hori zala egin behar genduna eta egin egiten gendun. Hasiera zai izan zen, eustata. Baina, indarartzen, da behu, oin bitu, noa aliaduna. Zorionez, zorionez. Ba, eskerrak leku leku askotan onartuak izan ginela, eta gero onarpen hori asko gehitu zen. Denbora gutxin zabaldu egin zen. Eta nik uste dut, ba, gogo hori barruan zegoelako. Nik uste dut merito handia izan zutela guraso horiek arriskatu egiten ziren. Hain da, ume guztiak ikastola joten dira, baina hori ofiziala da, eta dana erresa da. Baina, karo, kondizio horietan apostu egitea umeak horrela eraman ikastola batera eta gainera erdi eskutuan eta gainera konfiantza izan ume horiek etzutela zalatuko. Abentura bat zan, gure eskutan ustea, eta hoxen, pues, ahosko zea zan propaganda, bani oso pozik nago, oso ondo ikasten dute, pues, euskaldunak ziranak, esaten zuen aita nahi ez, euskara ikasi behar du. Hemen baliabidea zan, gure ezagik ilusioa, gurasoen valentia, izugarria zan, valentiura, eske beraiei gabe, ikastolik ez dago ikaslei gabe. Hainbeste lan eta gero zer. Eta bai hori, alperrik ezote izango. Eta, bera, nor pentsatu, gero nire biloba, batxilerrak euskara zinko zutela. Eta pentsa, batxilerra eta gero karreran ere bai. Maiderrek aukeratu zuen euskara zitea. Eta posibilitatea izan dute, eta baina alako indarra, eta eskola publikotan ere euskeraz, eta nire iruditzen zait mirari bat egia esate dizute. Garai batean ez genuen hori pentsatzen.